ikuskizunak antzezten hasiko gara. Buruko indarrak gehiago balio duela txaperretakoa, baina zain nahi ikizea honek. Kuznatazaria da bere izmundua. Aurren antzezaria. Bien partidan tigre batek eta azteri batek topo egin zuen basoan. Azteriak berearazatu zuen tigrearen asmoa eta honakoa gertatu zen. Nire ezin hau zuhan. Zeruko goikoek animalia guztien nagusi izendatu nahi. Animali guztien nagusi? Hori ez da egia. Bai, egia da. Eta badakizu, jainkoen nahiak betetzen ez badituzu, larrutik ordaineraziko dizutela. Barenkoi ez dut sinisten. Ez duzula sinisten, begira, oraintzik frogatuko dizut. Frogatu? Eta nola frogatuko diozu? Etorri nire etxetik, eta basoan igilolitxo bat emango dugu. Ikusiko duzu nola animalia guztiak nigandik ihes egiten duten. Ongi ba, horixe behar dugu. Tigrea azteriaren atzetik abiatu zen animalia guztiak lastertu hasi ziren haiek ikusi orduko. Ze beldurra! Goazen hemendik! Animaliak tigrearen gandik ihes egiten zuten, baina tigreak hori ikusita azeriaren gandik ihes egiten zutela pentsatu zuten. Zer, orain zinenten aldiatzen? Bai, ikusitakoari munduaren Azkenean eta gertatutakoaren ondoren tigreak bere bideari ekin ziren eta azeriak bakean guztia erabaki zuen. Txinatarrek beraien festetan egarkizunen txapelketak egiten zituzten. Guk ere egarkizun batzuk prestatu ditugu. Ea asmatzen dituzuen. zer dela ekartzenta. Abentzua zure, elutzua ezan duzu. Edadizko esia baina latzago. Txina menderatu nahi duten agrozentzako. Ipurkia eta zirunantz noa, aizea baina dinago gauetu nena margotzera. Argi diztire eta zarata ostara baino koloritxoa. Zerraian dituzku txingara baino geroago. Zutako txinpatak estan baino, bertak bitak txikutuko ditu. Tximistak baino ezkalago. Adi nirekin, ez nago txantxikarako. Zer dela eta zer urte gainetzean zer dia baino biztu nago. Eta urte gainetzean nikari guztena baino argara. Zer dela eta zer dela, kolorez bizitako animalia. Hasieran handia dela. Hasieran txikia dela, garen handia, eta egoran egiten den animalia. Zer dena eta nada den, pentsa zazu eta jakingo duzu. Arrak zaldua segundua dena eta besia betetzen dituena. Zer dela eta zer dela. Eganta hori poteren pelikulan agertzen dena. Eganta egan egiten duena, eta txori eta zalari baten mosketa dena. Nik egun eta zurtzen zuten txezitzen antzuz. Beti goteak bertzen ari da. Oso paragarria eta gomeni ditu pertsonaia da. Segidan bat zenekien atalean txinataren historiari buruzko hainbat txikeriak ikasiko ditugu. Bat zenekien teknologiak bederatzean dituela eta bakoitzak funtzio bereziak duela zerladuak batean zura egoitzara ziretutako atzeko. Batzeneken txinatarrek operazatu zuten zeta hondakinearekin orea agindaz. Bazenekien urte berriko jaialdian txinatarren zateria zirela zoban txitsua dela, zortea eta zorientasuna nazen dituelako. Barazko guztien
Egiptoko ikasgelan ikasten zuten Lexizirena ere gabe bizi zirela adierazteko. Bazenekien Txinatarrek inperioaren hasieratik zetez portatzen zuten Asia eta Europara, eta horretarako egiten zuten bideari. Zetaren bidea ditza zitzaien. Jarraian, asko gustatzen ditugu nien pizkia izeneko ipuin labur bat kontatuko dizuegu. Aurrera entzun kontalaria. Antzina, orain ipiztea zeta mamuz beteta zegoen aspaldiko Txina. Bazen beste guztia baina gaiztoagoa tankerragoa zen piztia bat nien izenekoa. Piztia batzuk ura urte berriz ezbera jizten zen, eta herria eta txinetarrak harrapatu eta jan egin zituen. Txinetarrak zer egin ziteken galdetu ziten japuntzen, eta hauek onera esan zuten. Piztia usatzeko papel gorri handietan idatzi itzazue konpla magikoa eta zintzilikatu zuen. Etxeetako ateak, etxea eta ingurua zuziekin argiztatu eta gau guztia zuziak lehentzen pasatu nien piztiaru gauzari baitien beldurra kolore gorriari, argiari eta zaratari. Jakintxuek aginduta bezalaxe egin zuten txinatarrak, eta nien piztia ezen ausartu herrietara jaisten. Urte asko pasatu dira, baina gaur egun oraindik ere txinatar asko urte herri bezperako dagoen enpero zaila jarraituz etxeetan zuziak pizten dituzte, suziriak bota eta bakar horietan idatzitako kopiak zintzilikatzen dituzte euren etxeetako horretan. Txinatarrak beraien feste... Txinatarrek olerkilari trebeak ziren. Olerkia gustatzen zaizuen. Txintxan, urte berriko festan. Txan, aurra biztzaratxan. Txintxen, topa azoarekin. Txintxen, hasi zaitez dantzatzen. Txen, nien nauzu nekatzen. Txon, denoi urte berri on. Eta ikuskizun hori amaiera emateko denon artean Shanghaisian izeneko txinatar abestia bestuko dizuegu.
山海西，山海西，山海西，